Kaixo, bideo honetan parabola bat irudikatuko dugu. Bueno, hau da daukagun funtzio kuadratikoa, i berdin, minus x karratu, gehi bi x. Bigarren mailako funtzio polinomiko bat da. Eta hemen daukaguz jarraituko dugu zan pausuak, bai? Aurra eta ganbila dena aztertuko dugu, erpina non dagoan, kalkulatu, horren arabera simetria ardatza, eta gero kalkulatuko dugu zein puntuekin ebakitzen dan parabola ardatzekin. Eta azkenik osotuko dugu balio taularen bitartez. Lehenik eta behin kalkulatuko dugu aurra edo ganbila dan. Horretarako, ateratzen dugu funtzio kuadratikoaren a koefizientea. Hau da, x karraturen koefizientea. Kasu honetan, minus bat. Minus bat negatiboa denez, edo azken baten 0 baino txikiagoa denez, orduen hau da ganbila. Ganbila zer da? Gogoratu. Parabola bat aurra da, forma hau daukanean, aurra, eta forma hau daukanean, ganbila da. Bai? Truko bezala esaten genduan fijatu zaiteziela hirugarren letran, bai? Aurra, u forma dekonean, eta n forma dekonean, ganbila. Vale. Honek suposatzen dau, lortzen dugun erpina izango dela maksimo bat. Bai? Hemen. Funtzio hau pasatuko da gorakorra izatetik, berakorra izatera. Bigarren pausua, kalkulatu behar dugu erpina. Parabolaren punturik garrantzitsuena. Eta beti izango da, lehenengoa kalkulatuko duguna. Horretarako formula daukagu, erpinaren absisa izango da minus b zati bia, minus b kasu honetan danez bi, minus bi, zati bi, bider, minus bat. Kontuz funtzio kuadratiko honetan negatiboekin. Beraz, izango da, bat. Balio hori, xen balioa edo absisaren balioa, eroaten dugu funtzio kuadratikora, beraz, i edo fxena, nahi duzuen bezala, eta ordezkatzen dugu kontuz minus honekin. Daukagu, minus bat karratu. Karratua bakarrik bateri afektatzen dutzu. Minusa kanpoan dago. Gehi bi bider bat, beraz, minus bat, gehi bi, bat. Kontuz minus horrekin arriskutsua da. Beraz, erpina, kasu honetan, dago bat puntuan. Urrengo puntua, izango litzateke simetria ardatza. Simetria ardatza, beti eraikitzen dugu erpina lortuta. Ze badakigu parabola baten, kasu honetan ganbila denez, horra irudikatuko dugu, parabolak simetrikoak dira, eta simetria ardatza pasatzen da erpinatik. Beraz, simetria ardatza izango da zuzen vertikal bat. Zuzen vertikalek beti daukie forma hau, x berdin balio bat. X berdin k, x berdin 0, x berdin minus bat, x berdin minus bi, pasatzen denez, x batetik, berduen simetria ardatza izango da x berdin bat. Formularen bitartez, hemen, ikusten dugu simetria ardatza dela x berdin minus b zati bia. Minus b zati bia, azken baten da, erpinaren formula, erpina kalkulatzeko formulatzu hori. Simetria ardatza x berdin bat, zuzen vertikala. Orain lortu dugu zan balioak, grafikoan irudikatuko dugu. Lehenik eta behin, erpina. Erpina dago bat puntuan. Badakigu parabola ganbila dela, beraz, erpina maksimo bat da. Beraz, lortzen dugu zan balio guztiak, erpinaren azpitik egon behar dira. Zeo zer gainetik ateratzen badiaku, bat zarto dago. Gehiago, simetria ardatza bebai badaukagu. Simetria ardatza da zuzen vertikal bat, pasatzen dana x berdin batetik. Beraz, irudikatzen dugu, eta hobe garrantzitsua da, ze ateratzen dugu zan puntu guztiak alde batetik, erpinaren eskumaldean ateratzen dugu zan puntu guztiak, bere simetrikoak eskerraldean lortuko dugu, puntuen izpiluak lortu daikegu simetria ardatzaren bitartez. Urrengo pausua egin behar duguna da kalkulatzea parabola zein puntuetan bakitzen dauan kartesiarrak. Beraz, i ardatzagaz, i ardatza badakigu dala zuzen horizontal bat, eta bere ekuazioa da x berdin 0, eta hortik aterako dugu puntua. Eta x ardatza badakigu dala zuzen vertikal bat, bere ekuazioa dala i berdin 0, eta hortik aterako dugu puntuak. Venga, guazen ba. Orduen,
I ardatza. I ardatza, badakigu zuzen vertikal bat dala. Beraz, bere ekuazioa zuzen vertikala izanik da x berdin 0. Eta hori ordezkatu behar dugu funtzio kuadratikoan, hau da, parabolaren ekuazioan, minus x karratu gehi 2x. Adazken baten sistema bate bazten gagoz, bai? Bueno, x berdin 0 ordezkatzen dugu bigarren mailako funtzio polinomiko honetan, eta orduen lortzen duguna da i berdin minus 0 karratu gehi 2 bider 0, era, azkenik, i berdin 0. Vale? Orduen, zein puntutan ebakitzen dau? Ba, x berdin 0 eta i berdin 0. 0, 0 puntuan. Amentxe. 0, 0 puntuan. Ateratzen dugu bere simetrikoa. Vale. Aztertzen dugu ze distantziara dagoan simetria ardatza, unitate bat, eta beraz beste aldean, pues izango zan, bi 0. Vale. Orduen, bere simetrikoa, izango zan, bi 0. Badaukaguz bi puntu. Orain, x ardatza. Vale. Kasu honetan, ikusten dugu ja parabola hau bi puntutan ebakiko dagoela x ardatza. Bai? Oso garrantzitsua da, puntuak ateratzen dugu zenean grafikoa egiten joatea. Ze horrela, ulertzen dugu gauzak hobeto. Orduen, hemen daukagu parabola. Bai? Eta parabola hau, azken baten, non ebakitzen dago x ardatza? Ba, lortu dugu zan bi puntu hauetan. Vale? Orduan, merezi dau berriro hau planteatzea? Hombre, ba ez. Bai? Zepa daukagu ja bi puntu honek. Bai? Beraz, puntu horiek, badakigu, direla 0, 0, eta bi 0. Vale? Ez bagara konturatzen, bueno, ba, egingo dut zer gertatuko zan ikusteko. Vale? Ez bagara konturatzen horretaz, bueno, pues, orduan izango zan x ardatza, da zuzen horizontal bat, i berdin 0. Eta gauza bera, planteatzen dugu sistema bat, minus x karratu gehi 2x da parabola, orduen, non ebakitzen dan zuzena eta parabola. Orduen, hemen berdintze metodoagaz adibidez, 0 berdin minus x karratu gehi 2x. Hau da, bigarren mailako ekuazio osotu gabea. Ateratzen dugu biderkagai komuna, x bider minus x gehi 2, eta metik lortzen dugu bi balioak. X berdin 0 eta x berdin 2. Bat eta 2. Beraz, puntuak izango ziren 0, 0 eta 2, 0. Zergaitik 0 hori, bueno, kalkulatzen ari garelako, non ebakitzen dagoen x ardatza, i 0. Vale? Orduan puntu horiek. Lortu dugu, ba, pentsatzen genduana. Bai? Behar bada, ez bagara konturatzen, bueno, pues, hauze. Baina horregaitik garrantzitsua da grafikoa egiten joatea. Bai? Beraz, hau guztia, kasu honetan, soberan dago. Bueno, labur bilduz, orain arte lortu duguna, erpina, ganbila da, beraz, erpina maksimoa da, simetria ardatza x berdin bat, eta ardatzekin lortu dugu zan puntuak 0, 0 eta 2, 0. Vale? Orduan, grafikoan irudikatzen dugu, eta ikusten dugu zer falta jakun. Falta jakun guztia, orain ja balio taularen bidez osotu behar dugu. Bai, ikusten duzunez, kasu honetan, puntu gitzi lortu dugu, beraz, parabolaren eskeleto hau egiteko puntu gehiago beharko dugu. Bale, beraz, kokatu dut balio taulan, daukaguna, bai, gorri zipino terpina, bai, bueno, ba, horren gainean eraikiko dugulako, bai, orduen bat, 0, 0 ebakitze puntuak eta 2, 0. Bale, beraz, nire ustez hemen falta da erpinaren inguruan puntutzuren bat, bai, beraz, kalkulatuko dugu 0,5ean. Beraz, 0,5, bueno, ba, ordezkatzen dugu, minus 0,5 karratu gehi 2, bider 0,5. Vale, fijatu zaitezi, minus hau berreketatik kanpo dagoala. Beraz, ordezkatzen dugu eta kalkulatzen dugu, eta honek emoten duzku 0,75. Beraz, 0,5 denean, ordenatua 0,75. Eta kokatzen dugu. 0,5, hemen egongo litzateke, gutxi gora bera, 0,5, 0,75. Puntu honen simetrikoa, kalkulatu daikegu grafikoaren bitartez, simetria ardatzarekiko dagoan distantzia 0,5 danez, pues hau izango litzateke, 1,5, 0,75. Edo bestela, taulari begira, ze distantzia dagoan simetria, erpinarekiko, da 0,5, beraz, gehi 0,5, bai, emetik
0,5, gehi 0,5, izango zen, 1,5, eta ordenatua bardina, 0,75. Vale. Beste punto bat kalkulatuko dugu. Adibidez, x minus bat enean edo, ia funtzioak ze balio hartzen dauan. Orduen, minus bat, eta ordezkatzen dugu, i berdin, minus bat karratu, kontuz minusekin, gehi bi, bider, minus bat. Eta hau izango litzateke, minus bat, ken bi, beraz, minus iru. Minus iru. Kokatzen dugu grafikoan, minus bat, minus iru. Minus bat, minus iru. Vale. Simetria ardatzarekiko dagoan distantzia, bi. Beraz, beste aldera, beste bi, eta hau izango zen, iru minus iru. Edo bestela, taulan aztertuta, ze distantzia dago minus batetik erpinar arte, bi, bat gehi bi, iru. Iru minus iru. Vale. Eta beste punto bat kalkulatuko dugu, izan daiteke, hemetik faltaiakuna, x minus bin, edo bestela, nahi badugu beste adarretik, x lau denean, behar bada laugaz, positiboa denez, errezago egiten jaku, frogatzen dugu laugaz, eta orduen, izango zen, minus lau karratu gehi, bi bider lau, minus amasei gehi lau, minus sortzi. Orduen, lau minus sortzi. Ezin dut ondo irudikatu, daukadalako hor botoi bat, baina hor behan egongo zen. Eta simetrikoa, hiru unitateko distantzia, beste aldera, hemen egongo zen, minus bi, sortzi. Minus bi, sortzi, eta bestea, lau, sortzi. Eta horrek puntuekin, uste dut, nahikoa izango litzateke parabola irudikatzeko. Lan osotzen dugu, lau minus sortzi, eta minus bi, minus sortzi. Irudikatzen dugu orduan. Horrela. Hemen gogoratu, ez dala izan behar triangelu bat, borobiltzua izan behar dela. Horrela geratzen da parabola.